isladatu digute, aldez aurretik ez uharten dauzkaten langilei, produkzio zentroa, 121 langile dauzkana, eta ez da ere Lizarran, beste 18 langile daukaten lantegietan, erabaki hau ez dago barne, ez daude sartuta enpresa hauek, joan zen astelenean jakinarazi diguten aktibitate ekonomikoaren etenaldi honetan. Isladatzen digute ez dela arrazoi ekonomiko bat atzetik, ez dagoela, inolako arrazoi ekonomikorik atzetik, merkatukotan eta lantegiaren ekoizpen ahalmenan izandako galera baten ondorioa dela. Beraz, baita ere, isladatu gute behin eta berriz ere, fiskalitateaz daukala zer ikusirik, eta hemen baita ere erantzunkizuna eskatzen diet, bai horrelako mezuak zabaltzen duen eragilei edo eragile baita politikoei. Beraz, gure asmoa da, datozen 6 hilabete honetan, bai maeztu sailburuak aipatu duen bezala, elkar entzuteko prozesu bat irikitzea. Bertan, gure saiakera izango da ixteko erabakia iraultzea, hori izango da gure ahalmen nagusiena, Munitzeko zentralarekin zuzeneko harreman bat izatea eskatu dugu, negoziatzeko gaitasuna duen norbaitekin. Eta azkenik, noski gure aldetik, gure prozesu berrindustrializazio prozesu plan bat hasiko gara ja lan egiten, bai ministeritzarekin, koordinatuz eta elkarrekin landuz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.